Haupa denoi dizketan eta hemen gera Overwatcheko probako zerbitzarian, PTR uste dela izena, o RPP, oztakit nola dan izena. PTR uste den ingeles ez dela eta erderaz RPP horrelako zerbait. Eta pertsonaia berria daukagu, azkenean beste itxarondakoa, BlizzConean aurkeztu zuten, baina aspalditik zen jakinea Sombra pertsonaia izango zela, eta más o menos itxurare aterata zegoen. Horiz dakit nola egin zuten, baina Eta hauxe da pertsonaia, Sombra. Informazioa nonbaiten. Entrenamiento. Honea sartuko geha eta aragutziko izuet pertsonaia. Eta gero ikusiko ditugu eskinak eta duzkanak. Tarda pixkat esplikatuko izuet bere habilitateek zetak nola funtzionatzen. Txapeldunan habilitatea. Arma principal bezala, sufuzi jauka, rango handikoa ez, rango ertaina eta txikikoa asko dispartzen du eta 60 bala ikusten. Baina ja urrutira, fijatu, urrutiaren objektiboi ia bizitzeik ez dientzen. Definitio bukerako utziko dugu. Baliza de translocación. Baliza botatzen dugu botoi ezakatuta, eta gero, beira, adibidea jarriko izut. Angora botatzen dut. Eta dauzkau 12 segundu hor ikusten erdian teletransportatzeko. Eta beira, Eta hemen goian azaltzen ez. Lehen hor gauden, eta hemen baliza onera botat, eta hortaz, baliza transportadorrak horretako balidu, itzultzeko atzera. Mailuz, kamuflaje termoptikoa, invisible bihurtzen zea eta azkarra biltzen zea. Desente aguantatzen dula ikusi. Hori bai, invisiblean zaudela, zeite maezu, disparatzen maezu, edo Bera, invisiblea, baina disparatzen azten naiz, ja invisibletik atera iten ez. Edo habilitate bat ibiltzen maezu, atera iten zea. Eskuineko botoia, pixkat Sombra ezaguna da, ez? Hackear bat da. Hackeo. Manténlo pulsado para hackear. Los enemigos hackeados no pueden usar habilidades, eta baita ere, osasun pakak hackeatuko itzazkegu, behiratu. Hackeatzen dugu, pixkat ardatu egiten du, eta osasun pak hau aurkarik ezin dute hartu, bakarrik hartu izakete guk edo gure taldekoek. Baina denbora bat bakarrik irauten du ustet. Beira, jeste nahi da, barra. Hau beraino jetxia arte. Hau ondo dago, erazotzen nahi deanan da aurkaria ikentzeko. Ez dakitena hau jartzen maet, bai, arek ez egiten du. Bale, eta pertsona egiten maio egiten duna da bere habilitateak desgeitzen ditu. Pertsonak habilitate principalago zelan da izkena. Arma principala ibiltzen zeitu izake, baina ezin ditu ibili, adibidez. Adibide bat jartzeatik. Tracer bat hackeatzen dugu, eta ezin ditu jauziake, ez da atzera bueltatzeko habilitatea erabilire. Eta ultiare ez, noski. Eta pasiva, oportunista, detecta enemigos moribundos a través de las paredes. Hau da, aurkariak bere bizitza 150 baina gutxio daukanean, pareta atzetik ikusi iten dezu. Ez dakit oandik, zea ikusten da, no ez? Zangoet. Zure taldekideke ikusten duten, o ez? Horiz nao seguru. Baina zuentzat bai ikustezu. Empanatuta nago pixak. Eta azkenengoa definitiboa, PEM, pulso electromagnetico dana. Hackeas a los enemigos a tu alrededor y destruye sus escudos y sus barreras. Hau da, hakeoa bezala,
Por cierto, ez ezan hackeatzen ari zehala, ikusten, denbora bat tardatzen zula, denbora horretan zeiten maizue, disparatzen maizue, reiniziatu inbertika, hackeoa. Hau da, berriro aztentzea. Eta, bueno, PMak egiten duna, ultimateak egiten duna da, hackeoana bezala, baina arean egiten du, eta instantaneo da, beira. Bueno, hauek atake principala bakarri daukaten ez. Asesinato doble. Azken finean, ez dio gauza asko egin. Ahora vuelvo. Sayonara. Bueno, hause da pertsonaia gehiago ez. Neko kombo polita egilezke batipat. ¿Cuánto tiempo sin ver? A ver. ¿Por qué no? A ber, esplikatzei zueten kombo ona zein izela izken, zeharako adibidez. Ibiltzen zeaneako partidan. Da, pertsonaia bat, olina egiteko. Olina, bentzat ekipoan iniziazioa eukitzeko. Izango litzateke, demagun, handao talde guztia, bi hoiek dauden tokian, ez? Demagun hor daudela. Bi pertsone, hortaz eiten dugu. Balitza botatzen dugu gure taldean parea. Botatzen dugu shift, iristen geha, Q, ultia botatzen dugu eta gure ekipa gordon egiten duen engage. Hau da, talde osoa zea jarri dugu, aurkanean talde osoa laga dugu inhabilitatuta, eta orduan gure talde egiten du engage, engage da, ulertzen zutena, golpera erasotu. Eta, ez dut esan da, izan litzake itzuli, ultia bota, eta eman lehen geneukan tokira itzultzeko. Hau da, taldean artean, gehatzen mazean, autoatakeekin arkatu lehizketzute. Hil lehizketzu, hortaz, nola pertsona berreun bizitza ikusten daukal, neko debila da, onena da, burrukatik ateratzea azkar, eta zeure taldeakin, distantzia erditatik, disparatzen jarutza baita. Eta hauxe da pertsonaia. Ez dauka gehiago hori. Eta baina abandonatuko dugu partida. Eta, ikusiko dugu Galeria Heroes, Sombra hemen. Erasoko pertsona da. Lau bakizute lau klase daudela. Erasoa, defentsa, tankeak eta healerrak. Erasoko bezala jarrute. Aspektua jarrituztenak klasikoa hau. Gero, klasikoa bezala baina kolorez berdinak. Gero hauek, glitch, pixkat zerbait ezberdintzen diala. Gero azúcar, krestakin eta los muertos azúcar da los muertos dia berdina baina kolorez berdinak. Gero, ciberespazio, hau gehien gustatzen zaidan anei. Eta gero, versión 2.0 dala ciberespazio ez dela, baina koloreak aldatuta. Eta diez, gestoak, festiga, obra maestra, eta un momento. Eta fraseak eta zea, pose heroika, aparte erazitako posea. Eta jokaldi destakatua lortzen zuenean. Ondo dago, gustatzen zait. Hau betu zakete. Pentsatzen nuen, bideoklipea. Traileran egiten duen bup hori jarriko ziotela non baiten, baina ez diote jarri. Eta hori ondo dago, hau da bere ultia. Azken finean. Ea partida batea sartu lehizkeun. Partida rapida, pentsatzen jende guztia jardungo ala sombrakin jolazten beraz. Ikusiko deula 6 sombraren aurka. Eta gero, mapa berri batzuk eta jarritu ez dakit denbora baldin maukago erakutziko izuet, modalitate berri batzuk eta arkade izena hona. Bat versus bata eta 3 versus 3 eta... Preparad vuestras defensas. Zindet gehiago aukeratu? Bale, hortaz. Atera ite naiz.
Ez dakit ez errepikatzean. Sin limitaciones. Hori da. Hau da. Sin limitaciones, hau da. Nabezu 6 txapeldun repetibula ezketza. Ondo iruten zait partida rapidan ez errepikatzean jartzena, ze batzutan pasada izaten za. Jendea bi Genji o bi Hanzo eta olakoak. Hau da. Jendeare gozkorra da oso. Aber, topatzen duen partida. Txapelduna, bueno, pixkatitzeitetan txapelduna nahiko potentea irutzen zait. Garbi dago egin dutela Overwatchen dagoen establezitutako meta hori kentzeko, batipat kompetitiboan dagona. Badibez, Reinhardt batei hackeatzen duenean Reinhardt eskudo gabe uzten du. Ez dakit eskudoa puzkatzen dion o eskudoa desaktibatzen dion momentu, ze desaktibatzen badio gero bukatutakoan hakeoa eukiko luke, ez? Baina puzkatuko balioke aziratik hasi beharko luke zeiten. Kargatzen eskudoa hortaz hori jakin beharko da. Baina batipat hori gaur egun establezituta daun meta hori puzkatzera dator, ze ikusi du kompetitiba noan Overwatcheko munduko kopa neon daganean, asko jota dauden, ez da gizten bat, eta piko txapeldun daude, 10 ikusten zian asko jota. Orduan, meta osto establezitua dago, hortaz pertsona honen meta hori guztiz zeaiten badu, counterra egiten badio esan dezakegunez, League of Legendseko hizkuntza hori bilta, counterra egiten badio meta horrei, hortaz, ekipoak hasi beharko dira estrategia edo talde, pertsona berdinek zeaiten, planteatzen, beraz, ondo irutzen zait. Eta irutzen zait oso potenteateako, ala, zeurunez zerbitzari probak honetatik zengo dutela. Egia da, pertsonea dela, taldeak fijatu beharko dula pertsona hori zeiten nahi dan, ez? Talde laneako, ze azken finean, zu taldea bateraka lehen osan detena, ez? Ultiakin eta kombo hori, inbizibilitatean eta. Hau ba, zuk hori egiten badezu eta ultia bota eta zea, eta ekipoaz bada sartzen, ulti bat airera bota ezu, alperrikako, hortaz. Berko ezu ekipoak followa egitea, ez? Zuk egin dezunean behin inkurtzio hori, ulti hautazunean eta lagasunean aurkako ekipoa bere habilitateak erabili ezin ditula, zure ekipoak followa egin behar du, eta karo, abantaia oso handian dago zure taldea, beraz. Aprobetxatu behar dauka. Bueno, Templo de Anubis. Sombra, 6 sombra izango dira. Seguru nago. 3, 4, 5. Let's do this, Vincenzo. Şuradan epiga healer. Bategi, Vincenzo. Ikuste maet. Ikuste mau baten bat sombraekin ez da bilela Blizzarri reportatuko jola. Aurkariak 6 sombra izango ja. Bezala arraro izango letza 6 ez baia. ¿Qué gracia tiene seguir las normas? ¿Qué gracia tiene seguir las normas? ¿Qué gracia tiene seguir las normas? El ataque comenzará en 30 segundos. ¿Qué gracia tiene seguir las normas? Vale. Report sombra, please. 6 sombra gehiata. Jendea gutxen. Bete, probako zerbitzenean onena hori da. Jendea oso serioz dela hiltzen. Humoreak hiltzen diala eta divertitzeko gogaten. Zer eski. Tximino bat. Tximinoak konterra iten dio nahi, ze nola
Hola, Olita. Arean egiten du, Sayonara. arean egiten du mina. Siempre hay que tener una puerta trasera. Hola. Vuelvo enseguida. Siempre hay que tener una puerta trasera. Zikilzon zoramena da. Abeste teleportekin. Tracerrekin zoramena alima zen. ¿Qué hay por aquí? Tal vez lo necesite más tarde. Eske ezin dezu. Sombra batek beste sombra bat ezin dugu pirateatu. Tximinoa ondo dago, ze tximinoak counter egiten du. Asegurando el objetivo. Podría haber salido. Ze azken finean egiten dio, nola da, areako daño egiten du, eta orduan invisibilitatek atera Hola, egiten du. Olita. Vuelvo enseguida. Hola, Olita. Una ayudita no vendría mal. Ez, lepo joditzen digu. He de reconfigurar mis protocolos. Epa. Vuelvo enseguida. Translocación completada. Eta tximinoa ikusi. Uneko berratamar baino bizatza gutxua dauke eta ikusi egiten du. Asegurando el objetivo. Alguien quiere. Ai. Ondo dago, bakarrik partida hauetan ezin dezu antzeman sombran benetako potentziala zen izela izken. Izane, He de reconfigurar. 6 sombra gotean, ba, ez daukazu inoi kontra egiteko, edo konboak egiteko. Activado. Captura en curso. Una ayudita no vendría mal. ¿Cuánto tiempo? Asegurando el objetivo. Bueno, ulti festa hoy. PM activado. Sistema recuperado. PM activado. Ultia botatzen nahi dira. Ahora vuelvo. Translocación completa. Banakin hor bat zeola ikusi dut eta... ¿Qué hay por aquí? Captura en curso. Una ayudita no vendría mal. Ikusi egin dut eta... Translocación completada. Hola, bizitza erdia baino gutxiago zuen ez paretan. Vale, invisibilitatek ateatea. Sombran txarren hori, invisibilitatea. Eta askotan bizitza gutxikin zaudenean zaio, ateratzen zaizula golpera. Mira, ¿Me echabais de menos? Translocación completada. ¿Qué hay por aquí? Quedan 60 segundos. Captura en curso. Una ayudita no vendría mal. Y se hizo, asegurando el objetivo. Alguien quiere venir. Hola, zeratik ez bota. Cooldowna neukiko nuen zeana. Teleportatzekoa. Ez hackeatu egin nagote. Vale. Todos cometemos errores. El tiempo se agota. Manos a la obra. He vuelto. Tal vez lo necesite más tarde. He vuelto. Ulti pilla. Golpera. Tiempo extra. Ni en broma. Tal vez. Galduta. Derrota. Baina, bueno. Era guzti bezan, ez bat.
Zein egote daukazia? Jugada destacada. Ez da egitzen. Be, tximinoa garute hoxe. Nahi eta joditu ite dugu. Eta ondo induta, Berez, sombran konterra izan bat tximinoa. Invisibletik ateratzeko. Bai, hemen zazpi. Ba, bueno, hau zen. Eta... Oain era utziko izuet, bueno, hau da arkade moduak. Daude era desberdinak. Eta ero, partidak irabazia ala, 6 egunetik behin reinizatzen da, hau. Eta da, 3 irabazten baituzu, kaxa bat emateizu. Beste 3 irabazizkio, beste kaxa bat, beste 3 irabazizkio, kaxa bat. Hori 6 egunetik behin. 6 egunera, reinizatu iten da, eta berriz aziratik. Hortaz, kaxak errez lortzeko oso ondo garri dute ze partia nahiko motza dira. Adibidez hau, bat versus baten kontra, bera, partiden kontra segituan gainera. Mapa berrian. Base, Antártida. Zea da, suposatzen da, hau mei pertsonaian. Batalla. Ba bera, gainen mei toka da. Luchar. Bat versus bat da. Eta uste bostera dala. Best of 5 dala. Eso no te tendrá. Crioterapia. Echando un mundo de hielo. Vale. Ah, empate akatu inauta. Puntuación. 0 a 0. Vale, oin pertsonaia ez aldatzen gute da. Vale, petatzen duen boss rondak berdina zela. Sombra. Luchar. Altura irabazi, ikusten Aquí estoy. Hemen da. ¿Me buscabais? ¿Me echabais de menos? Vuelvo enseguida. Iniciando. Vale, negi da ziet. Ez una habilitate egin behar. Puntuación. Olinea egin behar dezu. 1 a 0. Batalla. Rothhold. Luchar. Hau ez ondo da, mejoratzeko pertsonaekin, bat versus bat, ala mekanika bakarrik, pertsonaia baten mekanika. Konboa gero. Puntuación. Ondo indu. Ez, hor zendatzen nahi zenean bota behar nion. Batalla. Zea. Ganchoa. Luchar. Bere konstruitzen nahi dala beste. Vale. Ganador. Puntuación. 2 Avante. a 1. Batalla. Reaper. Luchar. Cambiando de posición. Ganador. Lehenengo disparoan izartu jot eta orduan. 3 a 1. Batalla. Luchar. Tximinoak ito. Iruta bat irazte.
Ondo egin du. Puntuación. 3 a 2. Ez da best of fight, da bostera lehena jatzana. Bueno, Hansona. Luchad. Ve lo que está oculto. Marcados por el dragón. Ganador. Perfecto. Ea prest... No, bueno. Perfecto baina ez di bat bera ere jo. 4 a 2. Batalla. Bueno, simetra. Luchad. Hau divertido izaba, porque torretak ondona jartzen dituna. La luz toma forma. Enemigo. Puntuación. LOL! 4 a 3. Ez. Batalla. Pentsat, empate egin deula, baina ez. Luchad. Bueno, Decisivo. match pointa da, nik irazten bada. Ui. Vale, iraziu. Beak iraziu zehari. Puntuación. Muitu inaizelako. 4 a 4. Bastionekin zaila. Batalla. Vale, decisiua, hau irazten dunak. Punto decisivo. Ez zait. Acepto la adversidad. Enemigo eliminado. GG, well played. Victoria. Ah, ja kaxa bat eman didate, irazteatik. Divertigarria oso ondo, bat versus bestena. Haha. Jugada destacada eta pertsona bakarrakatzen. Haha. This is skill. Ondo, gaina hemen ipintze dizu erresumena. Gustatu zait hau. Taina kaxa beira, kaxa irikingo dugu entxat. Kaxa lortzeko era errez bat. Ze azken finean, momentu ate iristen zan, neiko zaizan. Hortaz da. Bakoitzeko rekompensa aukabe batzuk. Dero gainera, 3 irazten maituzu, beste rekompensa. Kaxa pila bat atealezke, Bakarrik kaxa hauek, zeharako dira, itxen. Galero ez, Hanso adidez. Bai, hauek goneako bakarri dira. Aspektu hauek. Hau beste partean izango ditut ibili. Duplikado. Ez, balio bidite haue bestiako, baizi hau bestean dago eta. Ono, urrea tateat. Ez dago ezki. Widowmaker, Graffiti. Bueno, hau izan da, gero daude... Epa. Jugar, arkade, 3 versus 3, eliminazioa, 6 kontra 6, baina ustet... Ez trifulka hau zea da. Ez. Juega partida.
bale, zeak. Behai gaztero rotatzen juten dian modua. Eta gero daukau 6 kontra 6 ero misteriosos, pentsatzet. Bale. Hau da, sortzezean bakoitzean txapelduna aldatzen dela, hau ona, danak pixkat ikisteko, ero danak. Eta 6 kontra 6 limitazioa leheno ibili gana, errepikatu lezkela. Eta 3 kontra 3 uste hau dela. En un equipo de 3 jugadores en una serie de batalla en combate Antártida. Eta gainera, da 3 kontra 3, ez? Partidetan. A mejor de 3 ipintze dugu. Bai, 3 aldiz irabazi behar deuzu besteak. Eta partidaten hartetze zeanean, bat hiltzen da, partida hortan ja hil da. Hau da, 3 biren kontra gatuko litzake. Excepto rebibitu leizke Mercien ultiakit. Beraz, nahiko interesante hau 3ko taldetxo batein eta jolasten hiltzeko, kompetitibo bezala. Ondo da, hauek ondo irutu zaizartzea, Overwatchi jokupila emango diote, ez? Betiko modutik atera eta zea. Eta beno hau izan da guztia, Sombra etorri zaigu, aktorizazio pila bat, mapa berri bat, joku moduak, eta gero mapa bat egiten nahi diela esan zuten, oasis baten dena, ez dakit non den, Afrikano dea, mapa, baina nago seguru, baina hori ondik ez da sartuko, hori gerago sartuko da. Eta hau izan da guztia, espero zuen guztoka izan dela, eta horrengoan ikusiko, ale, jo.